kind of blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Azken 15 aldiko ingurumen albisteak entzun nahi? Ba hemen duzu Kinkaren saio berri bat. 2017tik 2022 bikoiztu egin dira lurra berotzearen aurka behar adina ez egiteagatik estatuen eta enpresen kontra jarritako auziak, Nazio Batuen erakundearen arabera. Abian diren kasuen artean epai garrantzitsuak espero dira 2024 amaitu aurretik. Jauzi ekosoziala aurkeztu dute, trantsizio ekosoziala bultatzeko eragile transbertsala. 7 hilabete aritu dira mugimendu ekologistaren tresna berriari forma ematen. Ibilgailu kutsagarrienek sarrera mugatua izango dute Bilbon ekainaren 15etik aurrera. Orduan sartuko baita indarrean emisio gutxiko eremuan hiriko erdigunera sartzeko. Donostian 2025ko urtarrilaren 1etik aurrera jarriko da indarrean. Bi atzerapenen ostean 3. aldian uztu du poliziak kotxandategi, Berangon. Herritar batzuek 2 urte inguruz okupatu dute eremu hori. Lur horietan egin nahi duten hirigintza proiektu bat gaitzesteko. Kanporatuak izan arren borrokan jarraituko dutela esan dute. Zubietako erraustegiak ez dio eragin bizilagunen osasunari, Bio Gipuzkoaren arabera. Aire kutsadura, bizilagunen adirazle biologiko batzuk eta lurzoruaren, esnearen eta arrautzen lagin batzuk aztertu dituzten Osakidetzaren menpeko zentro horretako ikerlariek. Toxico Watch ikerketa guneak maiatzaren 23an aurkeztuko du hildo berari buruz egin duen ikerketa. Kezka agertu dute laginetan sumatu duten kutsadura igoeragatik. Ba horiek aldi honetakoak eta jarraian eduki gehiago. Gaurkoan basoez eta landaketez. Gaur Kinka podcastean monolaborantzaz. Bilakaeraz, arriskuez eta argazki hori iraultzeko beharraz. Kaixo, Li, zer moduz? Kaixo, nagore, primeran hemen, gure estudiotxoan, eta zu? Gustura baita ere. Bueno, orduan mamira, zer termino ekarri duzu gaurkoan? Osasun bakarra. Osasun bakarra? Bai. Ados, eta zer da osasun bakarra? Berriaren estilo liburuaren arabera, osasunari buruzko ikuspegi mota bat da, osasun bakarra, gizakien osasuna, animaliena eta ekosistemena elkarrekin lotuak daudela planteatzen duena. Osasunari buruzko ikuspegi mota bada orduan, eta esan duzu gizakiena, animaliena eta ekosistemena barne biltzen dituela. Hori da, gogoan baduzu aipatu genuen, Kinkako erreportaje batean, Elhuyarren dekalogoa hitz egin genuenean hain justu ere. Ai, orain esan duzula, bai, gogoan dut. Eta zer dio Elhuyarren dekalogoak horri buruz? Hala dio labur-labur, kalitatezko bizimodua izateko ezinbestekoa da kalitatezko ingurumena. Espezie bakoitzak funtzio jakin badu, ekosistemaren sare konplexuan hortaz, elkarren mendeko gara bizidunak interdependenteak alegia. Erabat loturik daude gizakion osasuna, animaliena eta ingurumenarena. Primeran, uste dut urrengoan gai izango naizela nik neu azaltzeko, ea?
Euskal Herriko basoei, landaketei eta zuhaiztiei begiratu eta kolore aniztasuna ez da lehen begi kolpean nabarmenduko litzatekeen zerbait. Ez kolore aniztasuna ez da espezie aniztasuna ere, eta ariketa tokian tokiko espeziei so eginda are gutxiago. Monolaborantza da nagusi, monolaborantza eta bereziki pinuak eta eukaliptoak. Gure mendiek eta belardiek ez dute betidanik izan itxura hori. Sergio Gallego Lurgaia Fundazioko kideak askion gidaki hori. Irabazi asmorik gabeko erakunde pribatu bat da. Eta finean biodibertsitatearen eta lurraren zaintza dute oinarri. Monolaborantzaz, haren bilakaeraz, dituen arriskuez eta fundazioaren beraren jardunaz aritu da gurekin. Lehenik atzera begira jarri da. Gallegoren esanetan, duela 50 eta 60 urte hasi zen gailentzen monolaborantza gure mendietan. Eta gaur egun ez da oso desberdina argazkia. Euskal Herrian eta gehien bat hemen Bizkaian eta Gipuzkoan, lehengo sektore desagertu, hasi izan desagertzen ondala ja 50, 60 urte, eta egon zan prozesu bat, historikoki hemen iaia ez dugu eukin basorik, ja ez dakit, ondala mende batzuk ja hasi ginen, dana landatzen, dana apur bat basoak kentzen landatu alizateko, edo larreak, edo zen gauza, eta gero 20 mendearen momentu baten desarrollismoarekin iaia landa guztiak bihurtu ziren monolaurantzak, gehien bat pinuek. Eta hori dinamika ondino mantentzen dan gehienetan, eta gaur egundeko guna da iaia mendi Bizkaian eta Gipuzkoan, iaia mendi guztiak dira monolaurantzak, gehien bat pinuek, gero eukaliptuek, kriptomeria gaur egun, baina beti helburu da egur azkar lortzea, bai papera egiteko edo paletak. Azkartasuna da beraz, pinuaren moduko espeziak masiboki landatzearen arrazoia. Pinuez gain baina eukaliptoak ere landatzen dira sarri, arrazoi beragatik. Zeozer azkar emoten duena egurre. Lehen zan pinuen barruan espezie mota ezberdinak dauz, gehien bat hemen pino radia eta pino insignis landatu dabe, eta hori azkenen da, 30-35 urtetan etaratzen zuten egurre, gaur egun ja, gaur egun igual apurot gutxiago, baina eukaliptue ira bakarrik 15-17 urte, eta hori azkenen da bizien atopetan da, errentagarri azkar, baina bakarrik errentagarri ekonomikue, ez da bizbegiratzen zerpazetan dan lurretan, zerpazetan dan ibaietan. Alde honik balego, txamponaren beste aldean txarra egongo litzateke. Monolaborantzaren kalteen zerrenda xeekia azaltzen duena. Izan ere, asko eta askotarikoak dira basogintza eredu horren kalteak. Horietako bat lurzoruaren higadura. Lurran bertan, lurtzoruan, gero eta, oindala 30 urte, etaratzen zan egurre poliki-poliki, apur bat astuekin edo traktor txiki batekin, baina gaur egun kriston makinak sartzen ditugu mendietan, eta azkenen aste baten edo 2 astetan hektarea bat edo hektaretatik mozten ditugu, lurrak bilutsik eratzen dira, gero haizi etortzen da, ur etortzen da, eta kristonei gadura dekogu bai lurretan eta bai ibaietan. Hala ere, badira kontuan hartu beharreko galera gehiago ere, besteak beste bioaniztasunarena. Zerrenda oso luzia izan beharko zen, baina igual importantiena da gure lurrak, gure lurzoruak dabiz gero eta makalauak. Alde batetik, 15 urtien behin edo 30 urtien behin, kriston destrozu beten dugu lurzoruetan, eta gero eta makalauak dauz. Beste aldetik, hori lur guztia ibaietara juten da. Ibaiak ere bai, gero eta txarrago egoten dira. Eta gero bianiztasun aldetik, deko guz ekosistemak oso motzak. Benetazko baso bat, behar da, hainbat urte izateko, bere prozesuek egon alizateko barruan, baina, guk mozten ditugu denbora guztiz, 15 urten behin edo 30 urten behin. Gero, hori espezie mota eta gaur egun ezaten da resilientzia mota, hori egote alizateko harremanak sendoak izan beharko dira, eta harremanak sendoak izateko, espezie mota ezberdinak egon behar dira, kalitatezko lurra, kalitatezko dana, eta gaur egun badeko hori. Horretaz guztiaz gain, beste arrisku bat ere gehitu behartzaio zerrendari. Suteen aurrean espezie horiek duten erresilientziarik eza.
orokorrien, gure bertako espeziak hemen dira, osto zabalak esaten dabe, eta orokorren urpilo bat dauz zuetzen barruen, bai ostoetan, bai enborretan, eta beste aldetik, bai eukalipto eta bai pinuek, dauzkate, eukalipto kasuan dau alkolaz beteta dau, eta alkola da inflamable, eta beste aldetik pinuek dauzkate resina, eta resina bebai da inflamable. Ez da bardina zer pasetan dan zu batekin, osto zabalarekin, edo eukalipto eta pinuarekin, ez? Azkenean, gure edo hemengo landareak dauz apur bat, resilientzia asko dauzkate zuan kontra, eta beste kasuen alrebez. Esaten da, espezies pirofitas eta pirofilas, eta kasu honetan, bai eukalipto eta bai pinuek dira pirofilas. Horregatik guztiagatik neurriak hartu behar direla uste du Lurgaiako kideak. Hirietan zein herrietan bezala, mendian ere arauak behar direlako. Guk ulertzen dugu, norbaitek nahi dau rentabilitatea lortzea bere lurretan, eta bakoitzak libre dau eiteko bere nahi duena, baina beti egon beharko dira mugat. Guk beti esaten dugu gauza bardina, zu hirietan ezin duzu eraikin kriston eraikina, edo ezin duzu zabaldu kriston diskoteka bat erdigunean edo zein lekutan. Baina mendian emoten dago, ez dago arauetik, ez? Eta zukein aldu, zuzuk nahi duzuna edo zein lekutan. Orduen, gure ustez alde batetik egon biko esan arautute, errekanen guruen ezin duzuen basolandaketak, olako monolaurantzak indarko ziren beste modu baten. Eta gero beste aldetik, erakunde publikoek, lur publikoetan, begiratu beharko zuten, ez bakarrik rentabilitate ekonomiko, baizik begiratu beharko ziren, zer pasetan da ambianistasunarekin, zer beste gauzak emoten dabe basoak, benetazko basoak, ez basolandaketak, guri eta planetari. Kezka horiek guztiek batu zituzten Lurgaia Fundazioko kideak. 2012an sortu zuten, dozenaka lagun bilduta, eta geroztik giharra indartuz joan dira. Lurgaia sortu zen 2002an, eta apur bat hori oindala 22 urte, elkartu ziren lagun talde bat, eta asmuezan txoseritea. Ez bakarrik eskatzea aldaketak, baizik, gu, pertsona bezala, kapazak gara gauzak eiteko gure herrietan, gure inguruan, gure lurraldean, eta hasi ginen antolatzen berriro basoak berreskuratzea. Eta gehien bat egiten duguna, gero beste gauza batzuk egiten ditugu, baina gehien bat egiten duguna da, hori, lortzen dugu lurrak, bai erosten dugu, lortzen dugu laga akordioaz lortzen ditugu lurrak, eta aldatzen ditugu baso landaketak, orokorren pinuek edo eukaliptue, eta egiten duguna da, bertako zuaitzak eta zuaizkak landatu berriro basoak izan alizateko. Undabaso da orain esku artean duten proiekturik potoloena, Urdaibaiko biosfera erreserban. Bai, Undabaso gaur egun izango da handiena, ja 200 hektaria dekoguz gure eskuetan, eta daramagu 14 urte lanien. Hau da musikan, Ibarrurin, musikan barruan, Urdaibai biosferan barruan, eta egiten duguna da orokorren, lehen pinu landaketak ziren, eta gu hasi ginen landatzen bertako espeziak. Eta bebai, noizbenka egiten dugu beste ekintza batzuk adibidez zuek egin dugu igelendako, igele eta txuiendako, gaur egun bebai gabitzen egiten da espezien baditzaileak, ekintzak haiek kontrolatzea. Eta hau da apur bat proiektu nagusiena. Gero dekogu, beste proiektu batzuk Gipuzkoan eta Urdaibai, bebai Amunategi adibidez eta proiektu oso polita ja nahiko urtepi bat deko, eta han ikusi alda, lako aldaketak egon aldira, lehen eukaliptoko landaketa bat zan, eta gaur egun da altzabi ikaragarri zen. Baina zein da proiektu horiek guztiak gauzatzeko prozedura? Lehenengo gauza da, begiratzea nun gauz eta zelako landare mota egon aldira. Ez da bardina landatzea ibaitik gertu, ez dakit edo mendipunta baten, ez? Orduen, klaro, guk begiratzen dugu bioklimatiko aldetik ze espezie mota behar dau. Adibidez, egoten bagara errekatik gertu, altzak edo lizarrak, edo zahatzak, edo abar. Egoten bagara egoalderuntz begira, eta leku baten oso ziku, igual artiak. Orduen, beti erabaki bida, beti begiratu behar dugu, zelako lurretan gauz. Ez da bardina lurre azido edo basiko, bebai espeziek aldatu aldira. Halaber, habitat horretan ematen diren prozesuei ere behatzen diete. Eta espezie aitzindariak eta fruituak ematen dituztenak aukeratzen dituzte.
beti begiratzen dugu ze prozesuk egoten dira. Eta orokorren sartzen ditugu espezies pioneras esaten dabe. Urkiak eta beste espezie, hainbat espezie. Beste aldetik oso importantea da guretzako, sartzea frutuek emoten duten espeziek. Zumalakarra, elorri zuria, elorri baltza, edo makatzak, edo zagarmina, edo txorizarrak eta bar. Azkenen gabiz monolaborantza itzel baten bizi gara, olako espeziek ia desagertu ez, baina gutxitu indira inbeste, eta gure lana da apur bat berreskuratzea olako espeziek bai. Zigara leku baten nun txori mota pila bat etortzen dira Europatik udazkenetan, eta guk laguntzen diegu bai olako espeziek. Gorostizek adibidez, edo Hori horrela, gonbidapen bat egin nahi izan die entzule guztiei. Gero eta esku gehiagorekin orduan eta azti gehiago landatu baitira. Norbaitek nahi badau gurekin parte hartzea eta zuaitzak landatu neguan edo udazkenin edo beste ekintza mota bat egitea, inaldu zuena sartu web horrian eta handeko zue hainbat informazio edo eskaira bat egoteko suskripzio zerrenda baten eta helduko jatzue gure ekintzak egiten dugun eta bar. Eta guk super prest gauz beti berbaiteko jendearekin lan egiteko eta gauzak aldatu ahal izateko. Kaixo, Nagore. Kaixo. Aintzira Oñederrarekin eta Goiuri Albertirikin etorri naiz gaur. Bai, Asunek Beatokiko kidekin. Ongi etorri. Kaixo. Kaixo. Gaur, ekoizle agroekologikoa izateko gomendioak emango dizkiguzu, ezta? Bai, hori da. Horretan jardun nahi edo zer? Ez. Nire jardunean gustura ari naiz, baina, nik haiek ekoizten dutena kontsumidu nahi dut, hori bai. Azaldu iguzue orduan, zer egin behar da agroekologian ekoizle izateko? Berehala emango dizkizuegolako pauso batzuk, baina lehendabizi gaian sartuko zaituztegu, bai? Bale, noski, hori ere egia esan, hori ere behar izaten da. Begira, Euskadin herritar aktiboen 1% soilik diardu nekazaritzan, da azken urteetan berriz nekazaritza lanetan hasi direnen kopurua jaisten ari da, ez? Modu kezkagarri batean. Sektorea zaharkituta dago eta oso zaila da gaina ere belaunaldi berriak erakartzea sektorera. Erreleboaren gaia aztertzeko kontuan hartu behar da elikadura sistemaren krisi orokortu batean, ez? Kokatzen gehala, oinarriak jarrita daude gero eta gehiago ustiatutako lan indarrean oinarritutako ekoizpen joera batera jotzeko, ez? Lehen sektore agroekologiko indartzu bat izatea da egungo krisi ekosozialari aurre egiteko gako nagusitako bat. Bai, eta horregaitik gaurko saioan gogora ekarri nahiko genituzke pandemia garaian EHUn antolatu genituen jardunaldi batzuk 2020 amaiaran izan zen, zeintzuk dira etorkizuneko nekazariak, ez, galdetzen genuen jardunaldi horretan, eta bertan mahai gainean jarri ziren erreleboaren eta nekazaritza esperientzien irakaspenak, ez? Orduan jardunaldi horietan sektorearekin lotura duten hainbat eragilek parte hartu zuten. Eta, uste dugu aholku interesgarriak nabarmendu ditzakegula han landutako edukietatik, ezta? Beraz, planteatzen ari bazara, entzuleari esaten, planteatzen ari bazara proiektu agroekologiko bat abian jartzea, edo asmoa badaukazu ez, dagoeneko martxan dauen proiektu baten erreleboa hartzea, espero dugu baliagarriak izango zaizkizula gomendio hauek. Ziur, baliagarriak izango direla. Banan aipatuko ditugu, bai? Zein da lehenengoa? Prestakuntza eta laguntza formatiboa. Elikagaien ekoizpenean, bai baratze zaintzan, edo frutagintzan, edo abeltzaintzan, ez, interesi baldin badago, prestatu beharko zara ez, nekazaritzan jarduteko. Eta nola, aukera bat, baino gehiago ikuste jau. Nekazaritza alde batetik nekazaritza eskola ditugu, haietan oinarrizko prestakuntza jasotzeko aukera bat dago.
Bestalde, aukera interesgarriare izen daiteke proiektuaren martxa ikastea erreleboa ematera doan familia berarekin edo beste edozein nekazarirekin, ez? Bizi osoko baserriko lanak eta esperientzia hori ezagutu eta ikasi ahal izeteko. Eta azkenik edo hirugarren aukera bezala, erreleboa bermatzeko programek modu askotarako prestakuntza ere eskaintzen dute, ez? Adibidez, Gaztenek programak berak. Eta interesgarriak dira besten artean ere elkarteek eskaintzen dituzten prestakuntza gola zehatzagoak. Adibidez, biolur elkarteak eskaintzen dituen prestakuntzak edo antolatzen dituen hainbat ikastaro konkretu. Lehen aholkua beraz, teorikoki zein praktikoki trebazean eta edo zein lanbideetan bezala etengabeko prestakuntza izatea. Bueno, bigarren gomendio litzake, bilatu zuretzako aukerarik egokien. Hau da, baliteke erreleboa famili barrutik etortzea, eta beraz, eskura izango dituzu zure ekoizpen proiektuari ekiteko, baliabideak, baina behar bada kaletarra izango zara, eta ez duzu eskura izango ez baserririk ez lurrik. Beraz, instalaziorako pausuak ematerako orduan kontutan hartuko da bakoitzaren testu ingurua zein dan. Kasu hortan, trebakuntza guneak interesgarriak dira, sektorean eragile berriak instalatzeko prozesuak errazten dituztelako prestakuntza ematen dute eta instalazioen erabilera bermatzen dute aldi batean, adibidez 5 urte inguru, ez? Eta denbora horretan, instalatu nahi duen gazte horrek, edo ez hain gazte izan da ere, aukera bat izango du ikasteko eta ikusteko ere, bere proiektua nolakoa izatea nahi dunez. Trebakuntza gune horien helburue da azken finean jende berria instalatzea eta aldi berien atzera egiteko modua ere ematen dute. Ea ulertu dudan neskak, behin prestakuntza gunean egonda, jakingo duzu ea lehen sektorean lan egin nahi duzun, ala ez. Alegia, prestakuntza gune horrek erabakitzen lagunduko dizu ezta, eta beraz, atzera egiteko aukera izango duzu, edo aurrera egitekoa, edo inolako ez, ondorio larriri gabe. Hori da. Eta Euskal Herrian, bada trebakuntza gunerik? Euskal Herrian trebakuntza gune batzu baditeu, Bizkaian adibidez Astegia, Nafarroan Zunbeltz, eta iparraldean berriz trebatuz, urteetako esperientzia duna. Gasteizen ere urte hasieran hasi berri dira Aleka trebakuntza gunearekin. Gomendioa hauxe hortaz, instalatzeko ideiarekin edo bazabiltza trebakuntza gunetara joatea. Hirugarrena? Bueno, hirugarrena aholkua litzateke proiektuaren neurria aztertzea. Hau da, jardunaldian zehar erreleboa hartu duten horiek hainbatetan aipatu zuten, ez? Zein zaila dan hasiera batean jarduerari neurria hartzea. Orduan, denborak eta esperientziak erakusten dizutela, ez? Nolako edo nola egokitu proiektu bakoitzaren mugetara, ez? Izan ere, Gaztenek bezalako programetan ipatu izan zan, ez? Erabaki asko hartu behar dozuzela sektorea asko ezagutu gabe eta instalatu bezan laster, ez? Erabaki handiak hartu behar duzuzela eta ez dara erreza suertatzen jarduerarako beharko diren azpiegitura horiek dimentsionatzea, ez? Horregaitik, horrek arriskoan jarlezake proiektu berria bera, hau da, bertsio handia egin ostean ezin aurre egin proiektuaren lankargari eta azkenean itolarrian instalazio utzi beharra, ez? Eta hori ez gertatzeko, zer gomendatzen duzu edo badago gomendiorik? Garrantzitsu da denbora hartzea jakiteko zein dan benetan zure proiektu horrek izan behar du neurria, ez? Bizigarria den eta zein baliabide beharko dituzun proiektua gauzatzeko. Izene, nekazari gazte askok diote handira jotzea dela erreleboa finantziatzeko laguntza hauen logika, ez? Eta apustua egiten dela kreditu handiena lortzeko. Naiz da instalatutako gazteek beste ekoizpen eredu baten alde egin nahi izan. Alegia, argi izatea zen nahi duzun eta horren arabera garatzea zure proiektua, ezta? Bai, hori da, eta horretan lagungarriak izan daitezke, trebakuntza guneak, ez? Eta bertan ematen diren irakaspenak. Orduan, zure ekoizpen proiektuak oinarria agroekologikoa izatea nahi badozu ere, biolurren aholkularitza eskatzea ere ez legoke sobran, ez? Izan ere, haien aholkularitza lana, ez? Biolurren aholkularitza lana nabarmendu egin zan, jardunaldietan parte hartu zuten ekoizleen artean. Biolurren aholkularitza eskatzea, oso ondo, beste gomendiorik? Laugarren aholkua zaintza.
Errelebo prozesuan babesa izatearen garrantzia azpimarratu zan ekoizleen artean, agerian geratu zan proiektua modu kolektiboan planteatzea komeni dala, ez? Bakarrik instalatzeak azken finien dakartzan zailtasun horiei aurre eiteko. Edo inguruan antzeko egoeran dauden beste baserritar nekazariekin elkartu eta babesten zaituen ingurune bat aurkitzearen garrantzi hori nabarmendu zan. Askotan aipatu izan dugu, baina bakarrik ezin da eta lagunekin bai, ez da? Hemen ere, antzera? Hori da, hemen ere, bardin, orduan, hemen hainbat punto kontuan hartzekoak dira, ez da, gai honetan, orduan, pizka laburbiltzeko, proiektu kolektiboak eramangarriagoak direla, horretan ere, ezinbestekoa bihurtzen dela proiektu barneko harremanak zaintzea, bada famili kanpoko erreleboa denean ere, ez, baserri jauearen, ez, usten doanaren eta instalatzera doan pertsonaren artean ere, sortu aldiren harremanak, tratua eta bizikiratzerako zailtasunak ere, identifikatu egin ziren, ez, jardunaldian zehar, eta hortaz, harreman horiek kudeatzeko mekanismoak bermatuko dituen figura bat, edo eragile baten beharra ere identifikatu zan, ez. Eta errelebo prozesuaren bidean ere, sentitzen diren ezin egonak partekatzeko espazioak ere bilatzea gomendatzen zala, ez, hori ere aipatu izan zuten. Babesten zaituen ingurunea izatean eta kolektiboan aritzea. Eta erakundei mezua bidali aurretik azken gomendioa, ezta? Bai, hori da, lehen sektorean instalatzerakoan, gizarteak zalantzak, ez, sentiaraziko dizkizu normalean edo mesfidantzak, ez? Beraz, zaila bada erreleboa ematea, pentsa oraindik gehiago, ez, zailtzen dute, mesfidantza horiek guztiak. Eta hori bereziki, emakumei gertatzen zaie. Izan ere, jardunaldietan, mai gainean ezarri ziren, emakumeek sektorearekin harremanetan jartzeko orduan, aurkitzen dituzten hainbat zailtasun, ez? Hala ere, kontuan emakume titularren kopurua mantendu egin dela denboran, naiz eta nekazaritza proiektuen kopurua mildu egindan, ez, azken urte hauetan. Hortaz, ezkikildu eta kolektiboan jardun indar handiagoarekin oztopo guzti hauei aurreiteko, ez, eta elkar zaintzeko. Eta erakundeentzako gomendioan eskak azkena? Aurretik ere aipatu izan dugu, baina ni uste gomendio hauek berriro azpimarratzea ez datorrela gaizki, instituzio publikoai begira, ez da, baserritarren rola babestu behar dutela, merkaturatze bide laburrak ere indartu, erosketa publikoa elikagai jasangarriena sustatu, eta tokiko elikadura sistemak egituratzeko instalazio berriak jarri, hortan inbertitu. Eta horretarako diru publikoa behar da, diru publikoa elikadura sistema agroekologikoan inbertitu behar da. Diru publikoa inbertitu elikadura sistema agroekologikoetan. Argi eta garbi bai, baina badezpada zer iruditzen bukatu aurretik guztiak errepasatzen baditugu. Osondo, teorikoki zein praktikoki trebatzea eta formakuntza hori ez alboratzea, instalatzeko ideiarekin bazabiltza, trebakuntza guneetara joatea, biolurren ere laguntza eskatzea, eta oroar, bakarrik aritu beharrean kolektiboan aritzea elkar babestuz. Ea, urrengoan ere gai garen, txukun jasotzeko eta entzulei kontatzeko. Agur, neskak. Aster arte. Kaixo, nagore berriz ere hemen? Bai, albiste positiboen atalean. Hori da, eta horretarako berri on bat behar dugu. Zein da, ekarri duzuna? Gaurkoan aurkikuntza bat ekarri dut, aurkikuntza, lorpena, asmakizuna, ez dakit nola deitu. Kontatu, ea zer dioen albisteak. Antza denez, plastiko vegetal birziklagarri bat ekoitzi dute. Plastiko vegetal birziklagarri bat? Bai, Graz eta Montpellier unibertsitateetako ikertzaileek ekoitzi dute, landare material berriztagarrietatik abiatuta, diotenez oso erraz birzikla daiteke, metanolarekin deskonposatzen baita, eta horren bestez, ekonomia zirkularrean sartzen da. Ea, nagore. Plastiko mota bat ekoitzi dute, landare material berriztagarrietatik abiatuta sortu dute plastiko mota hori, eta diozunez oso erraz birzikla daiteke, metanolarekin deskonposatu egiten delako. Hori da. Bale, ulertu dudala uste dut. Baina tira, ea ze herri bilbide egiten duen, ezta? Alare, plastikorik erabiltzen ez badugu,
nik uste dut hobeto, ezta? Bai, alternatiba izan ezkero asko zobe. Amaitzear da, Nagore. Bai, baina lehenengo errepasoa egin behar dugu. Osasun bakarra terminoaz aritu gara hiztegian, erreportajean monolaborantza izan dugu izpide, Lurgaia Fundazioko Sergio Gallego kidearekin, eta aholkuen atalean agroekologian ekoizle izateko gomendioak ekarri dizkigute Asunek Behatokiko kideek. Ederki, baina amaitu, kantuan amaitu behar dugu, ez? Zer kanturekin gaurkoan? Gaurkoan Neomak taldearen Hor Gaude kantuarekin. 15 egun barru elkartuko gara berriz hemen berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Kinka, haizeak adina jakiteko. Eta gogoratu, 15 hitzordua egin ahal izateko berria lagunak beharrezkoak ditugula. Beraz, gustura entzuten bagaitu zue, arpidetu buletinera eta egin berria laguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko uinez bestaldean zaueten guztioi ere. Beti bezala, eskerrik asko zuri, Nagore. Putzu batean islatutako lainoak bezala lokatzartean talereran. Hor gaude argi ikusten duzun bezala, zure betazalak ireki gabe. Itzen uolde etengabe bat, bere urak azitazi, aize ufada ezin duzuna, besoekin geldiarazi. Nor mugatzen du lurra, nor bukatzen du lurra, geu baldin bagara, geure lurra. Zubiak sortzen, jaikitzen da erortzen, ikasi dugu urratxak elkar lotzen. Hortzadarra darizu, eskua urretik, zerbait esan nahi dizu, desagertu aurretik. Paper batean marraztutako txoriak bezala gela barnean taleregan. Hor gaude jaio berrien lehen irria, oraindik mundua ikusi gabe